Kaixo, ariketa honetan ematen digute ze distantzia dagoen lurretik ilargira eta ematen digute ilargiaren erreboluzio periodoa zein den. 27 egun eta 6 ordu. Eta kalkulatu behar duguna da lurraren masa. Honetan oinarrituta. Kontua litzateke, hau dago lurra, bai? Hemen daukagu ilargia jirabiran eta gogoratu higidura zirkular uniformearen kausa indar netoa, gorputz horretan eragiten duen indar netoa. Kasu honetan, indar hori da lurrak eragiten dion erakarpen indarra. Gogoratzen duzue, higidura zirkular uniformean daukagula olako azelerazio zentrorantz zuzenduta, bai? Hau da, higiduraren kausa, bai? Efe hau, eta sortzen du hemen beraz azelerazio normala. Gogoratu, lehenengo batxilergotik azelerazio normalaren balioa dela, V karratu, hau da, V lineala karratu, zati distantzia, hau zati erradioa. Erradioa da, berez, ze distantziatara dagoen ilargia lurretik, bale? Orduan, ilargia egiten du higidura zirkular uniformea, ondorioz izango du azelerazio normala dela V karratu zati R. R hau da, ilargiaren distantzia lurretik, DIL. Bestaldetik, ezagutzen dugu higidura zirkular uniformearen abiadura lineala kalkulatzeko, abiadura orbitala ere esaten zaio, abiadura orbitala, dela BPR, hau da, egiten duen zirkunferentzia hori zati zenbat denbora behar duen buelta bat emateko, bira bat egiteko, ziklo bat egiteko. Periodoa eman digute modu honetan, kalkulatzen dugu segundutan, erradioa da distantzia hau, lehen esan dugun bezala, eta horrela lortzen dugu ilargiaren abiadura orbitala dela 1020 metro segunduko. Lehen esan dudan bezala, higidura zirkular uniformearen kausa indar zentripetua da, eta kasu honetan indar hori da indar gravitatorioa. Horregatik planteatzen dugu F azpi zeta, zentripetua, berdin indar gravitatorioa. Indar zentripetua izango da Newtonen bigarren legea aplikatuta masa bidera azelerazioa. Azelerazioa zein da? Azelerazio normala. Beraz, V karratu zati DIL. Hemen ordezkatzen dugu, izango da berdin indar gravitatorioa. Newtonen gravitazio unibertsalaren legea aplikatuz, lortzen duguna, izango da G, bider ML, lurranena, bider ilargiaren masa, zati distantzia karratu hori. Fijatu zaitezte, hemen adierazpen honetan, indar zentripetuan, jartzen dugun masa dela indarra jasaten duena, hau da, mugimenduan dagoena. Eta hemen berriz bi masak hartzen direla kontuan. Horregaitik hemen simplifikatu daitekeena da ilargiaren masa. Hau da, ez dugu behar datu bezala. Eta horrela, kalkulatu dezakegu, hemen V hau da V orbitala berbi, hemen ere bai, orbitala, V orbitala berbi, berdin G, bider lurraren masa, zati distantzia hori. Simplifikatu dugu distantziak eta masak, eta horrela daukagu adierazpen hau, eta dana ezagutzen dugunez, azken finean lortzen dugu lurraren masa dela 6,05 bider 10 kilogram. Hau da lurraren masa kalkulatzeko beste sistema bat. Bueno, eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazu, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!